Egun on guztioi, presbali mago da Bueno, gaurkoan, gaurko agarraldi honen helburua izango litzateke soziolinguistika klusterrarekin daukagun eh hitzarmena berritzeko pausoa e, pauso urratsa, e, berritzeko diot eh hitzarmena da, baina lehenagotik ere urte askotan ba lankidetza hori izan dugu lakorduan gaurkoan hori azalduko dugu eta berrikuntzak egon berrikuntzak ere baita ere magaineratu. Nirekin dira eh, alde batetik olatz olaso, eh, klasterreko lendakaria, Imanol larrea, zuzendaria, eta baita ere e, Mikel Iriza eh, izkuntza berdintasunerako e, zuzendaria, poru aldundian bertan. <coughs> Danak hartuko dugu parte, e, beraz, zaiatuko pixkat, neurrian, e, zaiatuko gainateke pixka aldan neurrian bizkor bizkor egiten. Nere partetik bintzen, diputa guna usio ba, e, alde badetik adieraztea e, poza, ez, hitzarmen itzarmen hau e, sinatuko dugulako, eta bai e, aipatu zein gure ikuspegia arlo horretan. Azkeneko hilabete hautan neonek ere, dagoenek oso barneatuta daukadan e, kontu bada, e, Euskararen normalizazio eta bizit prozesu horretan, ba, nik garbi daukat eta etxean garbi daukagu, ba, une oso garrantzitsua bizi dugula Euskal Herrian, eta une e, garrantzitsu horrek daukala bidegurutze egitura bat edo eza, ezaugarri bat. Eza, alegia, une honetan hartzen ditugun erabakiak eta egiten ditugun urratsak ondo itxe balen baditugu, ba, e, bizi berritze horrek bide ona hartuko du. Eta gaizki itxe baditugu aldiz, ba, arrisku bizian sartuko da gure hizkuntzaren e, osasuna eta etorkizuna baita ere. Beti ere aipatzen den mamua da Irlandakoa, ez? E, Irlandan ere naiz eta administrazio publiko batek, estadu batek en, alegin guztiak egin hizkuntza bat e, bizi berritzeko, ba e, orain une honetan erabilak ba, oso oso indize kaskarrak ematen ditu. Horrek esan nahi duena da azkenean Ba, naiz eta botere publikoak bere e, indar handiak egin e, prozesu horretan ez balin bada asmatzen arriskuak handia direla eta nik benetan e, barne barneatuta daukat e, une honetan bide, bidegurutze horretan gaudela eta beraz asmatu barra daukagula eta esfortzu handi emar daukagula. Aldotatik bentzat guk uste dugu e, prozesu horretan berrikuntza dosia handia behar ditugula eta berrikuntza horrek e, ba, azkenean eragingo duela baita ere prozesu horren eraginkortasunean. Nahi dugu prozesu erainkorra izan, eta horretarako ezin da berrikuntza. Eta berrikuntza horrek egiko dituzke bizutabe, bata da ikerketa eta bigarren gada lankidetza. E, ondoren, gero ondoren e, nere nire aipatuko dituzte zeintzu diren ba, berrikuntzaren ikuspeditik, e, neure batean soziolingustika klasteraren ikuspeditik, ba, elkarre, elkarrekin garatuko ditugun aspektuak eta edukiak, e, nik aipatu baita ere, e, lankidezaren ikuspeditik guk horri ematen dugu baita ere importantzi haundia. Eta izango da, legealdi honetan guk hartzen dugun kompromisorik importantenekatako, eta da, Euskal Gintza osoarekin lankidetza jardura bat edukitzea. Eta prozesu horretan, ba, guk ja abiatuko gu apirilean bertan e, ba, parte hartze prozesu bat. E, beraz, e, apirilean aurrera, euskalgintzak Euskal Gintzak e, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin ba, elkarlan bat eta e, bati bat partaidetza e, prozesu baten eskutik. Eta hor, zehaztu nahi eta argitu nahi ditugu, ba, ze palanke hau berrikuntzaren ikuspeditik bizi berritzea bide honetik joan dadin. Beraz, <coughs> gure partetik bintzat, lehen honetan ikuspegi instrumentaletik bi atal nagusi dauzkagu, bata izango litzateke, ba, partaidetza hori sektorearekin, Euskal Eta bigarren goa izango litzateke espezifikoki ja klasterarekin daukagun lankidetza hau eta berrikuntzaren ikuspegitik eman beharreko urratxak. Hoi hil nere partetik egin beharreko valorazio horrokorrak pozik nagola eta uste dugu gainera, ba honetan Euskalaren bizi berritza prozesu horretan, furaldundi bezala egine dugun ekarpen honetan, e, ikuspegi orokorretik egin beharreko horretan, hori definitzeko momentuan gaurko egunak garantzia ondia daukala Hain zuzen ere, klasterak egiten duen lan horretan, ba, guk e, daukagulako, benetan e, fedea, ez, guk uste dugu lan oso txukuna egiten ari dela, eta beraz gu, guretzako garrantzitsua da e, klasterarekin duki barako lankidetza. Eta hortik aurrera, ba, olatz, igual, zuk e, izatzuk baita den. Bueno, azteko mila esker gipuzkoako foru aldundiari, hitzarmen honi, honi jarraipena emateagatik, <coughs> Soziolinguistika klusterrak aipatzen duen bide gurutze hortan e, lan interesgarri badauka egiteko, eta ikerketa eta berrikuntza gure, gure erakundearen muinean dago. E, usten dugu berrikuntza hortan, batetik ezagutza berria txertatu behar ditugula, Euskararen bizi berritzearen prozesu hontan e, erronka zaharrak dauzkago oraindik konpontzeko, baina berria gizartea berritzen ari da eta erronka berriak ere baditugu eta hortarako ezagutza berriak behar ditugu. Era berean, argi daukagu ikerketak egun egiten diren proiektuetan e, evaluazioa txertatzea ekarri behar duela eta lehen aipatu den eraginkortasunari ba, bide berriak zabaldu behar dizkiola. Soziolinguistika klusterra erakunde moduan e, berezia da, hainbat eta hainbat eragile osatzen dugu, Eta usten dugu gure indargunea horixe or dela, gure DNA edo gure izaera hori dela benetan e, garrantzitsua. E, gure antolamendu horrek disiplina ezberdinak barneratzen ditu, hau da soziolinguistikaren hainbat eta hainbat disiplinetako ezagutzak bertaratzen ditu, hasi antropologia, soziologia, psikologia eta beste hainbat hainbat e, dauzkagu eta berriak txertatzeko gogoz gaude. Eta aipagarriena behar bada izango litzateke elkarlanaren abia puntutik, maia praktikoan arlo honetan lanean diarduenak dauzkagula gure artean, eta eraberean unibertsitatea dituak ere, bai, beraz, gure oinarri oinarrean hori dago mundu praktikoa eta teorikoa hurbiltzea eta elkarlan hori bultzatzea. Eta era berean elkarlan horretan sinisten dugunez eta gure gure muinean dagoenez, E, erakunde oso ezberdinak txartatzen ditugu. Administrazioa, unibertsitatea, enpresak, gizarte mugimenduak, guztiak daude gure klusterraren oinarrian. Eta benetan, eusten dugu berrikuntzaren muina hor dagoela egiteko modu hoietan asmatu behar dugula. Azken urteetan, ez euskal gintzaren munduan bakarrik, edo euskal enberzi berrikuntza parametroetan hitz egiten denean, dagoeneko ja produktu berrikuntza hitz egitea, edo prozesu ez hitz baino, Mundu guztiak dihardu esaten antolamenduan berritu behar dugula eta egiteko moduetan anto, e, berritu behar dugula. Hor dagoela benetako iraultza, eta usten dugu e, sosiolingualistika klusterrak erakunde moduan bidea zabaltzen duela berrikuntza benetako berrikuntza bat egiteko eta eta usten dugu horrek lagundu dezakela e, Gipuzkoako Foru Aldundiak duen helburu horretan eta elkar lan hori dela benetan e, bultzatuko duguna. Eta azkenik aipatzea e, garrantzitsua dela benetan bide, ekindako urtetan ekindako bide hau sistematizatzea. Ta guztiok berrikuntza honi egunerokoan lekutxo bat egitea bentzat. Bai, e, unibertsitateak, baina baita egunero e, Euskaren bizi lanean dihar dugun guztiok ere. Ta beraz, honekin, ba, eskertzea e, Gipuzkoako foru aldundiari, e, eman digun babesa eta urteetan eman digun babesa ba, proiektu honekin jarraitzeko. Oso ondo, baina igual ingo dugu, eta, eta gero jarraituko dugu. Egunon, ba, nik esplikatuko izuet pixkeat e, nola gauzatzen den e, olatzek eta markelega aipatu duten e, filosofia hori edo klusterrean gero nola, nola gauzatzen den ezta eta hitzarmen honetan e, nolako proiektuak eta horiek e, nola landuko diren e, lankidetzan eta berrikuntzan aipatu dute behin eta berriro ezta e, gure proiektu gehien gehienetan e, parte hartzen dute alde batetik bazkideek e, euskeraren inguruan arlo aplikatuan ari direnak, ez da, erakundeak, eta beste alde batetik e, eh, unibertsitateekin ere lan egiten dugu. Beraz, zubilan eh, hori egiten daia proiektu guztietan, eh, alde batetik ikerlariak egonda eta beste alde batetik eh, arlo aplikatuan ari direnak, ezta. Eh, hain zuzen ere hiru taldetan ero bilduko nituzke hemen hitzarmenean eh, jaso ditugun proiektuak, eh, badago talde bat e, eh, hizkuntzaren egoera eh, zein den jakitera e, eh, bideratutakoak, ezta? E, badakizu ez da? Eh, zuen, zerbait aldatu nahi baldin bada eh, egoera zein den jakitea oso garrantzitsua dela eta hor adibidez adierazle sistema bat ari da eh, garatzen, euskararen adierazle sistema eta beste alde batetik eh, aurten egingo da Euskal Herriko kalen neurketaren eh, neurketa horren landalana hau da e, aurten e, neurtuko da e, Euskal Herriko herri asko eta askotan e, zenbateraino egiten den e, euskaraz ezta e, erabilera zenbatekoa dan. Eta e, beste proiektu bada egoera neurtzeko ero hortara e, biderauta, e, azkenengo eta marrurtean dauzkagun datu guztien irakurketa batekin eta ikusi e, zein izan den euskeraren e, bai ezagutza, bai motivazio eta bai erabileran ze, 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 evoluzio, ze garapen eukiduen horrek, ezta? E, hortik aurrera ere, ze neurri hartu behar den ero e, jakiteko. Beste proiektu multzo bada e, aldaketa hizkuntza ohituren e, aldaketan nola gauzatu daitekeen eta nola lagundu daitekeen hortara e, bideratuta eta azkenengo multzo bat izango litzake e, zabalkundera e, bideratutakoa esta klusterretik argi izan dugu hasieraziratik orain dela ja 10 e, urte baino gehiago e, gure lanetariko bat zala e, ezagutza sortzea soziolinguistikari buruzko ezagutza sortzea, eta beste alde batetik hori or gizartera zabaltzea, ez gure bazkidiai ere bai, baina gizarte osoari ere bai, hori zabaltzea. Ordan e, beste proiektu multzo bat dago, hor daukagu aldizkaria e, aspalditik, hori ere e, ateratzen dena, bat aldizkaria, eta ero webgunea buegunea eta horren inguruko e, zaintza sistema bat ere e, jarriko da martxan, ezta? Ba, nik uste dute hori esek dira laula e, proiektuen nondik norakuak orokorrian. Eguerdean, nik ez gutxi baita ere. Egusten duzuen ez, mm, bizidugun egoerari, bideburutze horri, edo e, kezka egoera horri, e, aplikatu daki oke, horrein gutxi, soziolinguista batek e, erabilidun kontzeptua krisi aktiboarena. Hau da, konturatzen gara, e, egoerak hobetzeko asko ditula, eta baditula e, e, argi naranja batzuk esango munduke, baina aldi berean oso aktibo gaude, ba, soluzio bila. Bide burutze jakiteko zein bide hartu behar dugun aurrera, oso aktibo gaude hori bilatzeko. Eta zentzu hortan, ba, e, esan du bezala, lankidetza oso garrantzitsua da, eta parte hartze prozesuaren e, berri jakingo duzu apirilean, e, berrikuntza beste zutabe ezinbestekoa da, klusterarekin daramagun e, daukagun harremana, oso harremana ona izan da, urtetakoa, eta e, harreman horri erantzi indiogu e, hildo berri batzuk, lan hildo, ikerketa hildo berri batzuk, eta erantzi dugu baita ere bolumena, e, zan dut, e, gaur sinatzen dugu ditzarmena, aurrek urtetakoa baina handiagoa da, zuzen ere, apustu egin dugu lagortan. E, asmatu behar balima dugu, ikertu beharko dugu. E, Nik aipatuko dituzke, idea batuk edizazuen bakarrik, e, ikerketa lerro berrietan, garrantzia hundia ematen diogu tokiko aktibazioari, hau da, erakundeetatik plangintzak, laguntzak, arauak eta baliabideak ezinbestekoak dira, baina hizkuntza biziberritzean, oitxura aldaketan eta e, komunikazioan, azkenean pertsonen artean gertatzen da, eta komunikazioari gertatzen da, ba, eguneroko bizimoduan. Eta eguneroko bizimoduan badaude eragileak, badaude e, erakundeak, badaude handi hundi bat, implikazio hori nahi dugu areagotu, nahi dugu piztu. E, hain zuzen ere, e, aktibazio horri esker, plangintzaren ondoriak asko zere eragin izan daitezen. Interbentzio bat herri batean, aurre lan bat egin da balima dago, asko izango da, beste, beste da baino. Nahi dugu ikertu nola eragin tokiko aktibazioan. Hori da gure hildo e, garrantzitsu, berri garrantzitsu bat, eta beste bat oso garrantzitsu baita ere, gazteen e, eskolaz kanpoko e, jardueran, ze laguntza behar duten sortzi amarrurtekin, e, normalean euskeraren eraginez euskeraz funtzionatzeko itxura duten gazte horiek 10 17 urtera eta autu iristen den momentuan iritsi daitezen aliketa euskaldunen aliketa orekatuen dizkuntza ikuspegitik. Eta hor ze e, estrategia garatu behar dan eskola azkanpoko jardueretan ere e, euskal hiztun iraunde zaten demor hortan aliketa galera txikina izan den. Idea bat egutzeko nondik ariaren e, e, bideratzen kontua E, markelek esan dut, anero sopozik, nao, e, zait, hau dala, hau dala bidea. E, inertziek ez digute launduko, inertziak apurtzeko tresna berria behar ditugu, eta tresna berrietan ezagutzak emango du, emango du, tresna oso importante bat, ba, nora bidean asmatzeko, beraz, irutzen zait, urratxo oso importante dala aurkoa. Galderari behalima bako zuen, kezkarik. Sí. Pero me gustaría preguntarle sobre el hecho de que ayer se hiciese público que un juzgado de San Sebastián admitió a trámite una, una denuncia impuesta por, interpuesta por Iñaki Badiola uh -huh. contra usted eh, y contra otros cargos de, de la legislatura, en 2000, o sea, de la Diputación en 2009 por, por haber perdonado una deuda a la Real Sociedad. No, es simplemente decir que esta diputación no ha tenido una notificación eh, en torno a esa cuestión. No tenemos ningún conocimiento, como no sea desde los medios de comunicación. En la medida en que tengamos esa notificación oficial, pues eh, daremos los pasos pertinentes, pero en principio esta diputación no tiene ninguna constancia de que se haya producido esa cuestión. esa querella por parte de Iñaki Badiola, el diputado general niega entonces que se le haya perdonado una deuda a la Real Sociedad. De es que no, no tenemos Casi de 10 millones. Sí, no, no tenemos constancia de, de esa cuestión. O sea, no, no tenemos constancia oficial de que se haya producido esa admisión de la querella ni nada de eso. O sea, es decir, aparecen los medios de comunicación, pero no hemos recibido ninguna notificación. Haremos una valoración en la medida en que tengamos un pie firme sobre lo que realmente. Eh, eh, está en cuestión pero en este momento no podemos hacer ninguna valoración hasta que tengamos esa notificación ¿conforme? son vale va